Hau ni naiz. Bartzelonako talde batean jokatzen dut. Eta hau nere bizitza berria da. Bueno, helduge azkenean. Hemen badago wifirik. Bueno, hau ez da Bartzelona bezain modernoa, baina ez gaude prehistorian, eh? Urroto den nere bizitza berria. Aurpegi hori aldatzen baizu? Iria, eskola den aldatu behar izan dit. Ta gainera nahi ez da aurpegi ere aldatzea. Hau gertatzen ari da. Lana da, isilik egotea eta atentziorik ez deitzea. Ara, berriak badu ez izena. Amatxo. Atentzioa zeitzeko plana ez zinio beto da. Eta bagoaz. Egunon. Ane, Ane Aramburu. Egunon. Hau Martxelo da. Izan duzure berri, irratian eskarmentu handia dukazu. Nire alaba bolada arraroa pasatzen ari da. Egia esan ni ere nago meriko berenean. Ni ere bakarrik nago neskekin. Hortan zuzera pelikulako gaiztoa. Bartzelonara itzuli nahi dut. Bartzelonan ere etzen den pozik. Denbora eman behar zaio, denbora asko. Bartzelonako lagunei lotuta jarraitzen badu, hemen ez du sekula lagunik egingo. Zure, emazte hiltzaizu. Baina bera jei ama. Horregatik, gauzak ondo egiten saiatzen ari naiz. Begira, futbol zelai batago. Ja, lehen ikusi dut. Zer egiten duzu hemen? Zerbaiten bila zabiltza? Nesken taldegatik galdetza etorri naiz. Klub honetan ez dago nesken talderik. Ez dizu axolako bara joztea. Eman baloia! Zuk ez duzu erabiliko? Ostra, ziona den. Nondik hasi duzula jokatzen? Bartzelonako talde batean jokatzen den. Nesken futbol talde bat osatu nahi dugu. Ados, utzi nire kontu. Eze kontu da hau. Ez da nesken talderik izango. Super berezia da, eta jokatu ere super ondo jokatzen da. Ametxik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametxa dena. Baina Aitona, pestizida kutsagarriak dira. Hori nahi dut, karakola kutsatu akatzeko. Ba, erabili metodo naturalak. Hemen dio, garagardo erabili daitekela. Garagardoa karakulei. Eta ez du esaten hilda batzuk ere emateko? Ja, ja. Itxuraz, legamia gustoko dute. Garagardo basoa lurraztian sartu eta kitxo, behira. Hau bai? Korrika ibilizea goizean, ez da? Hasigea galdeketarekin. Bai. Nun? Herri mega txiki honetan aukera asko balego bezala. Parkean. Bueno, karagardo horik ez dauka, baino ardokin probatuko dio. Ea karakolak txikiter bat tokatzen zaizkigun. Aitona itxen, zurekin noa. Lili, zindezu, eskolara joan behar duzu. Zertarako? Behar dudan informazio guztia interneten dago. Eskolara joan behar duzu bai ala bai.
delito argudioa. Ha? Bakarri juntzeak horrika? Bai, ez daukat lagunik. Ba, bihar nahi behar zu zurekin jungo naiz. Venga, berandu gabiltza, guazen. Bueno, neskak, ba, egun hona pasa, eh? Aio! Ha? Zer diazu? Bueno, ba, ez da git, probatu egin beharko, metodo honen atopatu arte. Nesken gatik hain nintzen, eh? Nire bai. Nola esatuko duzuen nesken ekipoa? Duzuen mailarik. Zurera iristeko ez da asko behar. Ergela. Ergela zu! Itxaso! Zer! Bera hasi da! Baina oso zatarra da neska batek horreletxe egitea. Barka beza, berorrek. Memelauin kapritxoaren erruz, diru gutxiago izango dugu gure ekiporako. Zuk esan duzu, kapritxo bat besterik ez da. Pasako zaie? Emakume ibai-bai esan bartzaie. Okerra doa kontra egitea, egin kaso itari. Orduan, ez da nesken ekiporik egongo? Learon talde bakarra dago, Learo futbol taldea. Eta horten kategoria zioko zarete. Horretaz bakarrik eskatu. Gainerakoa utzi niri. Bai, eta. Eta urte pare bat barru, lezamanen zubietan ikusi nezitut. Kaixo. Kaixo. Gargo izan korreka ikusi zaitugu. Bat zaitu zait ikusi. Oso kontzentratuta juten ez. Zuek bezalako plastak ez agurtzeko. Gu ere entrenatzen ari gara. Ze ekipoaren aurrera doa. Nire aitak esan dit gaur arratsalean klubetik pasatzeko. Eta kontatuko digula nola doan dena. Arropa aukeratu behar dugu. Ta izema pentsatu ekipoaren zat. Nik pentsatu ditut batzuk. Ez esan, benetan... Baloiaren dibak. Nun dago kamera izkutua? Ez flipatu. Ez gara bilan zedo Lady Gaga. Niri burdin neskakotu zait. Ez ez hobe. Learoko pantera. Rar! Zuritza ez ezer urratzen? Bai, kakan eskak. Ez. Badakit, super neskak. Bagira, hor daude super ergelak. Apa neskak, zertan zabiltzate? Gure futbol talde berriaren zat izenak pentsatzen. Nesken taldea osatu behar duzu, eh? Jo, ze hona. Ongietorri klubera. Ea zer dioen super lerdo honek. Zorionak. Ai ba, agian ez hain lerdoa. Zorionak? Mailarik ez daukagula esan dira zor kanpoan. Ja, baina pentsatzen egon naiz, eta zuek ere merezi duzu zuen ekipo izatea. Ni pozik klubean neskak basaudete. Ez dira zu horrela begiratu, jo, eh? Naskatuta nago hainbeste testosteronarekin. To, testosterona. Badator gure pija protagonismo eske. Kaixo, ze berri? Hauek nesken taldea osatzera doaz. Seguro primeran irtengo zaizuela. Arenek krak bat da baloiarekin. Berriro ere begira datxo. Benetan, baze guai. Ni ere gustera apuntatuko nintzateke. Barkatu, ez zin da donorra apuntatu, eh? Ja, ba ondo. Ni galara noa. Guero bagoaz. Ni ere gustora apuntatuko nintzateke. Neska horrek Jonen atentzio nahi du, besterik ez. Imaginatzen duzue gure pija baloiari ostika datxoak ematen. Patetikoa. Bai? Aitona, ni naiz, Lili. Kendu belarria mugikorretik? Kentzen baduz ez dut entzungo. Begiratu pantailari, bideo deia da. Bai, ikusten zaitu. Baina zau eskola. Atxedenan gaude. Ta, zer moduz arraskilokin? Ondo, ez dira atu zalien. Garagardoa eusi dut eta batzu batzuk jarri ditut. Horrela poteatzeko modun daude. Erakutsi, sakatu behan dagoen biribiltxoari, pantalla aldatzeko. Behan? Bai, biribiltxoari. Biribiltxoari,
hemen. Ja, listo. Ikusten? Kendu atzamarra objetibotik. Uai, ze komplikatu da nagune. Hori da, orain, enfokatu Garagardo Basoak telefonarekin. Utzi egin berzaitut agur. Ezin da mugikorra klasera ekarri, eman. Enago klasean. Ulertu jazu, eman. Eskola bukatutakoan, etorri bila. Eta orain zoaz, besteekin jolastera, bai? Derrigorrezkoa da. Nola? Derrigorrezkoa ez da nahiago eta hemen gelditu bakarrik. Derrigorrezkoa ez da, baina bai komenigarria. Beste ume batzuk ezagutu behar dituzu. Ulertzen dut berria izatea eta hasiera zaila izatea, baina hemen bakartuta ez duzu ezer konponduko. Gauza da, agian ez dela komenigarria ni beste umei hurbiltzea. Zergatik ez? Gaixotasun kutsakorren bat daukazu, ala? Ba, egia esan bai. Oso kutsakorra. Zertaz ari zara? Zorriak. Zorriak? Bai, eta beste umei hurbiltzen banaiz, kolonia oso bat eukiko dugu gelan. Eta bukatzeko, musika pixka batekin utziko zaituztegu, egun eder honetaz gozatzeko. Ai. Humor honeko zaude gaur. Bai, gauzako beto doaz alabekin. Goizean arenek pare bat aldiz hitz egin dit. Norare humoreneko jaikida. Gaur bitan bakarrik egin du oiu. Nesken ekipoaren agatik izango da. Egon, ez ekipo? Elkarrekin jolastu behar dira futbolean, ez dizu zer esan alabak? Ez. Bueno, banekin ekipoarena, baina uste nun arenek ez zula jokatu nahi. Barkatu. Bai, esan? Oaintxe, noa. Idoia zan. Arene? Ez, Lili. Eskerrakoa karra dudan. Nire alabak ez daka zorririk. Ba, niri baietz esan dit. Asmatu oindu. Aitonarekin etxean gelditu naizu. Ulertzen dut. Lili itxaron kanpoan, mesedez. Begira, zintzotasun osoz hitz egingo dizut. Uste dut zure alabak zailtasunak dituela harremanak egiteko. Bai, kostatzen ari zaio. Bakizu, aldaketak ez dira errazak. Bai, oso ondo ulertzen dut. Eta badakit ere zuretzat ez dela erraza izango. Tira badakizu ni hemen laguntzeko nagoela. Neska mutilei eta gurasoei. Horregatik aholku bat emango dizut. Erabili ezazu gurasoen WhatsApp taldea alaba integratzeko. Nago taldean. Ba, egon beharko zenuke, ez da? Alaba integratzea nahi baduzu, lehendabizi zer horrek egin beharko zenuke. Pentsatukoet. Tira, eta badakizu edo zertarako neukazula hemen. Eskerrik asko. Zorriak, Lili pasatu egintzea. Eskertu zorriak esan dio dela eta ez elgorria. Lili, mesedez, lanean ari nintzen eta ziztu bizian etorri naiz kontularria izango zelakoan. Barkatu. Txean hitz egingo egu. Idoiak zigortu egingo nau. Zu ez. Nik jasoko ez zigorra. Gurasoen WhatsAppean sartu behar dut. Tia, segi gelara. Ikusten ditut armailak beteta eta denako juka. Gara leharoko panterak! Edo berdin dio zeitzen. Ideia hau besterik etzen. Zuko dakizu zer den nesken ekipo batean jokatzea, ezta? Kriston gola sartzea. Hori izango da hori.
iglesia ikustera joan behar dugu? Komunera noa, aurrera tozuek. Ikusi duzu? Negar egitiko zorian zegoen. Jode, zerraroa den eskago. Markatu. Zertatzen zeiz! Ostia, met, zuai baboa, tio. Markatu, tio. Nergabezaren da. Tia. Ondo zaude? Bai. Hakin martzen duke, partida batean hau txartel gorria dala. Ea ikasten dugun hankekin bakarrik jokatzen. Jon, segi komunera, garbitu hori. Tarte no dutxara, bukatu dugu gaurkoz. Iglesa ditut, mentolarekin. Mentolarekin? Mariko, ja. Ez dago, lepoa jokatuko nuke gauz hartu ditu dala. Ez kezkatu. Listo. Eta horrengoan kontu pixka bat, harakin ematen duzuta aita bezala. Errua zurea da, digun egia zara. Zuekin naskatuta nago. Neskak entrenatzen azteko amorratzen nago. Ea hau apur bat animatzen den. Elkarrekin entrenatu beharko dugu? Ez, aldagela partekatu, besterik ez. Benetan, elkarrekin egongo gara aldageletan. Zuk hori nahi? Ez da nesken ekiporik egongo. Zerratik ez? Aitak esan ditu. Eta nesek zerratik esaten dute kontrakoa. Aitak rollo bat sartu dio buruan bakean usteko. Baina ez du ezer txore egin, ez da egingo ere. Ba, pena da. Komunera noa. Mutilak, arropa berri hauen txaietu da. Bazen garaia? Aurten bota berriak sartuta daude? Bai, ta moto banare bai, entrenamenduetara nekatu gabe tortzeko. Venga, laundu idazue, bakarrik ezin duteta. Gauza bat kontatu behar dizuet. Ara? Nire neskak. Aurrera. Jarri eroso, etxean bazen dute bezala. Goxokirik? Jakina, zuek linea zaindu behar duzue. Berririk baduzu guretzat? Bai, berri txarra dauzkat. Ez da egia izango. Ezingo dut zuen kapritxoa bete. Zergatik ez? Berandu ibili garelako. Federaziora deitu dut eta epezkanpo gaudela esan digute. Gezurra. Zer? Benetan? Aita, zerbait egin behar duzu. Sentitzen dut, Lastana. Saiatu naiz, baina ezinezkoa izango da. Gezurra? Badakizue ni naizela lehenengoa mutilek eta neskek aukera berdinak izan behar dituztela defendatzen. Gezurra?
eta emakumeak izateagatik ez diskriminatzearen aldekoa naizela. Gezurra! Baina ezin dute zer egin, datorren urtera arte itxun barko duzue. Haze putada! Itxaso, ez hitz egiteko horrela. Tira, triste joan ez zaitezten, gauza bat emango dizuet. Klubeko pari bat. Learo futbol taldearen denboraldi berrirako aurkezpen paseak. Nor daki? Agian urren urtean zuek ere egongo zarete. Zer, ez dira zue zer esan behar? Bai, sartu paseak ipurtzulotik. Ze puta da. Bueno, gutxienez zure aitak detaile bat izan du gurekin. Bai, behingoagatik ez da feltportatu. Zure aitak ez zurti bada. Ez pasatu, eh? Zure nebari entzun diot aldagelan. Zure aitak ez du ez dere egin, ez du ez dere egiteko asmorik. Ez izur sinisten. Nik ere ez. Ez ez? Zertan aizea? Euskal Futbol Federazioa, esan? Learo klubetik deitzen dizut. Nesken ekipo berriagatik aldetzeko. Unetxo bat, mesedez. Sentitzen dut, baina ez dago inolako erregistroren agiririk. Baina esan du ez gaudela epe barruan. Ta izen emateko epea bukatu da? Ez, bi aste barru amaituko da. Kabroi zikina! Egin goet. Seguro zaude? Ez, baina alabagatik egin beharrakat. Listo. Sartu naiz, gurasoen WhatsAppean. Zureak egin du. Bueno, agian ez dain besteako. Hor dituzu. Ongietorri, Liliren aita, Liliren aita, ongietorri, kaixo, ongietorri... Abisatu dizut, guraso taldeak infernua dira. Eskerrak ni bota egin ninduten iretik. Abai, zeatik? WhatsAppeko beltzaren argazkia bidali nuelako. Badakizu zera den agerian daramana. Ah, talde zerrantu zinean. Bai zera, apropos egin nuen. Ama batek erantzun zidan horrelako gauza bidaltzen banituen neurriak hartuko zituela. Eta nik neurriak hartzen bazituen bere senarra galtzen irtengo zela. Handik segundu batera, blokeatu egin ninduten. Pasaia zu WhatsAppeko beltza, mesedez. Zurbildu, eh? Zorriak utxatuko izkezuta. Zurbiltzeko, Lili! Katxipurreta, ez... Aida! Zut gainea izea eman. Lili, ezin zea ibili zuzendari ari adarra jotzen. Berak nahi duen bakarra da zu klasekideekin erlazionatzea. Baina nola nahi duzu erlazionatzea? Printze txikia Netflixeko peli bat dela uste dute. Ema jesu aukera bat, neska. Gabon. Gabon. Arene, itxaro maintu bat. Jakinden nesken ekipoan sartuko zarela. Zergatik ez diguzu ezer esan? Ez da ekiporik egongo. Martxelok ez du nahi. Zergatik ez? Ez dakirten matxista bat delako. Ez dakit. Nahi ba ezu deialdi bat egin dezaket irratian presionatzeko, edo? Superaita erreskatera. Ez, eskerrik asko. Zerati dan komplikatua berearekin hitz egitea. Nera beha delako. Zauri? Liliren gelako gurasoen WhatsAppa. Astun utxak dira. Ba pentsa beraien soime alabak. Horain ulertzen duzu zergatik ez dudan lagunik. Lili, entzun, bihar mai izeneko neska baten urtebetetzea da. Gelako panposa. Arrosozkozten dena? Bai. Gurasoek printzesa festa bat egingo dute. Zer esan dizut? Eta gonbidatu intzaituzte. Henez joango. Ba, baietz esan diet. Aita! Ze, tira, nik lagunduko izut mozorroarekin? Ez, eskerrik asko. Ze? Nik ez dut zer esan? Pintadak egitea pentsatu dugula. Edo estadioa erretzea. Aher, aher, izterta ez izatea. Aita presionatzeko zerbait egiteaz. Enteratuko da, gezurtizik ina. Eta autoa erretzen badiogu? Toa ez. Dut oinez etorren nahi eskolara.
zer egitenet nik bi friki hauekin. Zer diozu? Nik paso. Tia, ezin duzu. Zuere ekipuko zara? Ze ekipo? Ean teratzi zaten ez dagoela ekiporik eta ez dela gongo. Ba, bakarrik egingo dugu. Zen eska raroa, jode. Zer egiten dut nik friki hoiekin? Ezaguna zait hori. Zergatik enote pakean uzten. Neure galan inon baino beto nago. Dai, baino antik ezin duzu ikusi karakolaki toala moizkortu dian. Funtzionatu du? Bakarren bater hori da, bai. Esan izun. Ba, festatik bueltan zatozenean, trampak gehiago jarriko ditugu. Zudara joan, nahi. Lili, egin alegina. Zu, nesken ekipoa sortzeko egiten ari zaren bestekoa. Tuxe. Tuxe? Ez da gauza bera. Ha ez, zergatik ez. Klubeko lehendakariak ez duelako sortu nahi. Ba, presionatu egin dezan. Ez da, nierrexa, eh? Ba, egin alegina. Ume mokoa. Egunon. Egunon? Itzein basoago, kristona jea daukat. Ajea? Baina asteguna da? Bai eta, atzo kontzertu batera joan nintzen. Basuk, sarri egiten duzu hemen, ordu bete barru arte zaizu tokatzen. Gaur Martxelo etortzen den eguna da, eta nesken taldeari buruz itzein nahi diot. Bai, norak esan ditestiela jaramonik egin, argelzik ina. Egunon? Egunon? Ara, azarpegia duzun. Hemen duzu dirua. Martxelo, zuk badakizu badagoela gauza bat banku transferentzia deritzona, ezta? Eta zuk badakizu ogasuna izeneko gauzatxo badagoela. Aizu, Martxelo, nesken taldeari buruz itzein nahi dut zurekin. Ez esan zueren egarres etorriko zarela neskak bezala. Jakin nahi duan bakarra da, ea aligin bat egin dezakezun. Publizitaten alitzateke klubarentzat. Nesken futbolak ez du dirurik ematen. Ea kirolprentxa irakurtzen dugun. Baina zuk foro kotxesetik aparte beste zerbait irakurtzen duzu? Polita eta barregarria, doi guztia dituzu. Neskak ilusio handiarekin zeuden. Jakina, gaur futbolarekin, bihar baletarekin, kapritxo bat besterik ez da. Ez detuzte kapritxoa denik. Tira peio, ez egin feminista plantakanenen aurrean. Emakumeak aldakorrak dira. Seguru zure mazte ere berdina dela. Ba ez ez da. Etzan. Ja. Dibortzatuta zaude. Ez. Nire maztea duela urte bete hiltzan. Joño, sentitzen du gizona, azan kasartzea. Babai, doktore jardun duzu. Ez da zer gertatzen, baina haren erentzat oso importantea da futbola. Bere iesbidea da. Ja, ulertzen dut. Utzi nire esku. Kontua giratuko ditut, ea zerbait egin dezakean eskengatik. Ados? Eskerrik asko, bai. Tira ba. Zeratuko naiz. Peio, sentitzen dut. Ah, lasa, ez da zer. Zea, kanpotik dakazu etiketa. Kaka, azpikos gora jantzi dut nikia. Apa? Zer nahi duzue? Zuk ekipoan egon ez zenuen, ezta? Bai, baina gaizki gogoratzen ez badut pikutara bidali ninduzuen. Ura gaizki olertu bat izan zen, baina orain barruan zaude? Wuuu, zorionak! Orain bularretako erantze behar duzu. Barkatu? Itxaso astaki jonek esan nahi duena da. Kostatzen ari zaigula ekipo osatzea. Eta, bueno, protesta egitea pentsatu dugula en plan femen. Titiak erakutsiz. Hori da. Baina guri lotxa ematen digu eta arenek paso egiten. Horregatik elako pijarekin gogoratu zarete titiak erakusteko. Tira, horrela esan da... Bai. Zoazte pikutara. Esan dizut, ez zuela funtzionatuko. Eta loren izan darrua, bularretako erantzi behar duzu. Bazapiztia bat zara. Ideia bat daukat ekiporako. Ze ekipo? Ez badago ekipori. Iso! Ez du sartu nahi. Animo, aurrea. Eta gero helatu bat eusiko izu.
edo dato batzuk, beti faltan ibiltzen zieta, venga, aurrean. Ongi nagoela uste duzu. Oso ondo. Nola zuen izena Mozorroko printzesek? Maria Antonieta. Austriako printzesa eta Frantziako erregina. Gillotinan hil zuten. Hori, Maria Antonieta, bale. Medik ordu pare batea hemen naiz, zue bila. Buru ez galtza espero dut. Tola Antonieta! Beka, aurrean! Aurrean! Hau baita, ze nun zaude? Arategian, ja. Ez errez, nire bida etortzeko moduan ote zen duen jakiteko zen. Baina utzik, oinez joango naiz. Eskerrik asko. Ez dago bulegoan. Primeran? Bale, baina zein da plana? A ber, klubean sartuko gea... Zure aitaren bulegoan sartu behar dugu. Baina Larraren bulego ondoan dago. Beti bezala, birrak irensten ariko da. Ez da enteratuko. Hori ez da falta izan, arbitro kabroia. Itxuma adikatua. Berditza izan esaten duen barrak. Ez da falta izan. Bale. Gero zuzenean bulegora. Kontu zibili beharko dugu inork ez ikusteko. Ordu hoietan klubean ez dago inor. Pentsatzea soilik kakagura sartzen zait. Ba ez pentsatu, jode! Behin barruan, ordenagailuan sartu behar dugu. Eta pasahitza badauka? Nik badakit. Nola dakizu bere pasahitza? Nik jarri nion. Benetan? Bai, nire aita super txarra da ordenagailuekin. Primeran? Eta gero bere emailean sartu behar da. Pasahitz hori ez dakit. Ba horregatik etorri gera bere ordenagailura. Errezatu dezagun automatikoan jarrita euki dezan. Behin emailean sartuta, federaziora idatziko dugu. Klubeko lehendakariaren izenean gure ekipoa erregistratzeko. Eta gero... Jakin daiteke zertan zabiltzaten? Aita! Alde nire ordenagailutik. Email bat didatzen ari zareten nire izenean? Itxaso! Nire ideia izan da. Ekipoa registratu nahi genuen. Zupeiaren alabazara, ez da? Bai. Begira, zure aitak dena azaldu dit. Ulertzen dut, une gogorra pasatzen ari zara. Baina ezin dituzu beste guztiak erokeriak egitera bultzatu. Baina zertaz ari zara? Ez dizu ezer esan? Zer. Amail zitzaion, duela urte bete. Zer? Benetan. Ulertzen dut nesken ekipoarekin obsesionatzea beste zertan espentsatzeko. Baina ezin eskoa izango da. Gustora lagunduko nizuke. Baina ez dago nire esku. Fase gogorra pasatzen ari zara. Nahastuta zaude, baina pasako da. Egin kasu, denborak dena sendatzen du. Animo. Nahiko nuke pikutara bidaliz berrizikin hau. Nire kabuz pentsatzeko gaina izela esan nahiko nuke. Hileroko aizateak edo zura mailtzeak etzaituela automatikoki ergel bihurtzen. Hori guztia esan nahiko nuke kabroi honen aurrean negarrez hasi gabe hitz egin albano. Baina nola bururatu zaizue? Gurasoen WhatsAppa zutan da. Jende horrek ez du lanik egiten edo zer. Egun santu guztie bere semez itzeit. Festako nesken erdiek negarrez amaitu dute. Aita! Baina nola buruatu zaizu horrela jantzita juten ustea? Horrela nola. Ez altzen ba, Mozorro festa. Bai, baina printzesena. Eta Maria Antonieta printzesa zen, nongo printzesa. Austriako printzesa eta Frantziako erregina. Ja, eta beharrezkoa zen, aspertxore bat eramatea, festako guztiak odoliz ipristintzeko. Egon, egon, emakume hori etzen bihotzekoa jota hile. Lepoa moztu zioten. Eta dola behar beharrezkoa zen. Gustazu aitona, berak ez du lertzen. Nik lagundu ina dizut, Lili, besteik ez? Zuk ez baizu bizitzarik hor konpon, baina ez sartu nerean berriz sekula. Boladan zaude, Ditik bi. Ba,
No, ya, son esteu. Lagunduko didazu makila jakentzen. Maria Antonieta zantzita juntzera festara. Ze ona. Banekien zukulertuko zenuela. Ez beste horiek bezala. Zer gertatu da da? Festako umeak histeriko jarri dira ni ikustean. Eta aita ere bai. Aita lerdoa da. Ba, neri ideia zoragarria iruditzen zait. Aizu printzesa guztiak ez dira berdinak. Ja, desberdinan ina izleti. Hori ez da txarra. Baina nekagarria bai. Aizu, odo, lagus ondo dago, eh? Zerekin egin duzu? Marrubezko siropearekin. Aitona karategira joan nahi zuen benetako dolaren bila. Super makarra da. Ze kristo gertatzen da? Mukiak dauzkat? Berdin zaiz uramail bada, begiratu non zabiltzan. Hori zen. Badakite. Pena ematen diet. Nola jakin dute? Sentitzen duzu uramarena. Eta kontatu zianean flipatu egin dut. Asko. Sentitzen dudala esan nahi nizun. Besterik ez. Bale. Zura marena pilo bat sentitzen dut. Baina kipoarena ere sentitzen dut. Egia esan gustora jokatuko nuke. Badakit zer den jende guztiak zuri begiratzea. Eta denek uste izatea, badakitela nolako azaren, edo zer sentitzen duzun. Ni pija bat naiz, kitxo. Mutilak erakartzen besterik ez dakiena. Pena ematen duen umezurtz gaixoa. Baina izorra daitezela. Hoiek ez gaituzte ezagutzen. Entzun, Peio, esan nahi nizun, jakin dudala zer gertatu zitzaion zure emazteari. Sentitzen dut? Eskerrik asko. Orain, ulertzen dut, Lilirena. Zi. Kontatu didate printzesa festan gertatutakoa. Argi dago, arazoak dituela. Printzesa festa batera joatea zombiz jantzita. Ez zan zombi bat, Maria Antonieta zan, Austriako printzesa eta Frantziako erregina. Ja. Entzun, pentsatzen aritu naiz eta uste dut Lilik laguntza behar duela. Psikologo bat. Psikologo askorekin ibili izan Bartzelonan, baina ez zuten ezertarako balio izan. Era, hau, desberdina da. Terapia eta botika kombinatzen ditu, eta mirariak egiten ditugu mezailekin. Pentsa, Lili persona normal bat izatea lor dezake. Normala. Bai, ba, festetara joatea gustatzen zaion neskato bat, jendearekin errazionatzea. Ja. Beraz den bezalako izatea, ezta? Horixe. Ume normal eta zoriontsu bat. Arene, tia. Kriston pila sentitzen dugu.
Ideia bat daukagu ekiporako. Daukagu? Pija honek zer egiten du hemen? Gurekin jokatuko du. Gu saiatu gara, baina ez du bulardakoak endu nahi. Ze? Gainera, honek ez du baloi bat sekula santan ikusi. Top pija power! Pija izateaz gain launabak ditut, eta nina ez neska bakarra. Orduan txikitan, futbola jokatzen nuen, edo hilarte aspertzen nintzen. Osea, ez zehala printzesatxo bat. Horixe naizela, baina printzesaz aparte, krak bat naiz. Ona! Ona! Lili, hitz egin behar dugu. Ez da ez festa gehiagotera joan nahi. Ez da hori, entzun. Pentsatu eta astean bi edo hiru aldiz eskola ondoren toki batera joan behar dezula. Badakizu, barrua usteko. Beste psikologo batez, mesedez. Zatoz, Lili. Zeure on behar ez da. Bolada bateako izango da. Bueno, oaingoz, kalabaza denboraldiak irauten duen arte. Baina hemen eitzaitut eskola ondoren, eh? Gutxienez, aste arte eta uste unetan. Benetan? Karakola joan die, baina zorri eitzaile garagardua gustatzen. Eta lasai, gurasoen WhatsAppetik irten egingo naiz. Baina aurretik agurtzeko mezu bat bidali behar diet. Norbaitek badaki Sumendiaren maketa matxe paperarekin egin behar den ala kartoiarekin nahikoa den? Ez egute maketarik egiteko esan. Badakit. Jo, aita, zure ondoan Darth Vader santu bat da. Tengo el gurú a Maya si yo estará. Esta horreta la co equipo a Badu. Verás, lo tuvo Badu. Vale. Es que ricasco torta a ti. Bello. Aizu, atzo zure alabarekin hitz egin nuen. Dena konponduta dago. Benetan? Bai, amarena gainditzeko denbora barduela esan nion. Lasai egon barduela. Ez duela ez futbolarekin ez ezerrekin itxutu behar. Denborak dena sendatzen du. Hori esan zenion. Bai, ez horregatik. Mutilak prest daude. Ustazu barregarri. Ezin dut. Berdin zait gure babes nagusia bada. Txikitu zazu zuzenekoan. Arenek ez du nahi nisartzerik. Bazen. Zuzenean ari gara. Learo Futbol Elkarteko mutilen taldearen aurkezpenean gaude. Klubeko lehendakariarekin eta entrenatzailearekin dago. Zeintzuk dira artengo denbora aldirako asmoak? Ba bai, segurako ekipoa daukagu. Ez da, Larra? Bai, talde sendoa daukagu. Ze kristo dau. Itzuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdi bana idatziko ditugun historiak. Momentu bat, dirudienez zelaira lau printzesa irten dira. Oker ez banago, Edurne Zuri, Mari Errauskin, Elsa eta... Fiona. Eta Fiona dira. Printzesak baleu jokitu batzuk egitera doaz. Gelditu hau. Zer egiten eduzu. Ez dakit, baina egin zerbait. Neskek printzesa soinekoak erantzi dituzte eta azpian futboleko arropa daramate. Letra hauekin. Printzesak ere futbolariak dira. Beraz, dirudienez, ekintza aldarrikatzaile bat da. Learo nesken talde bat sortzearen aldekoa. Martxelo, ze iruditzen zaizu ekintza hau? Bueno, ba ez dagoa adierazpenik. Lastima. Nola nahi ere eta konexioa gurtzeko munduko zorterik onena opa diegu inongo salbatzailerik behar ez duten printzesa hauei. Bai, bai, badakit bizitasko dituela YouTube-en, bai. Bai, printzesa futbolariak. Ez, hori ez da egia. Nik sekula ez diot ezetze esan nesken talde bati. Deitzen dian bosgarren komunikabidea da. Putrak bezalakoak dira. Abidelia izi hartzera. Garantzi. Dena marketing estrategia bat izan da, Neronek sortutako nesken ekipoa bultzatzeko. Bai,
Gaur bertan erregistratuko dut federazioan. Sí. Izena. Printzesak. Bai, bai, hori da, printzesak, bai. Ale, gero arte, aio. Gurekin hitz egin nahi zenuen? Zorionak, lortu duzue. Badaukazu ekipoa. Zeru keria dao. Beti ere, ligasi aurretik neskak lortzen badituzue. Baina klubak zeo... Kluba oso okupatuta hau benetako taldearekin oen neskak bilatzen hasteko. Nik nire partea egin dut. Orain dena zuen esku dago. Ondo. Zorte hon. Izorrai. Baina zu orain txe bitxizan alta. Egia. Bueno, ze, entrenatuko deu ala zer. Hau pizzatu kuadrilla. Printzesak. Zuraitak izorratzea gatik egin dutio. Zizen kakada hori futbol talde bat entzat. Printzesak. Gustatzen zait. Hara gure, pija. Zer duztu, friki? Bueno, izena badaukagu. Horain jokalariak falta. Bueno, ez da izagio izango topatzea. Ez pentsa. Duela bi urte saiatu ginen ekipo osatzen eta ez genuen inor topatu. Ze? Duela bi urte saiatu zineten eta ez zenuten inor topatu. Bueno, baina oraingoan segura lortuko dugula. Bagaudela hau, doblea. Ondo izorratuta gaude. Seguru neska pillo etorriko dela. Baina nesken ekipo aurrera doa? Neska gehiago aurkitzen badituzte, bai. Zeite zuzuk hemen! Hemengo jendearekin erlazionatzen nahi zenuen, ez? Horrek ere ernegatzen zaitu? Aitak gu ondo egotean nahi du, beste bik ez. Aukera bat eman beharko zen nuke. Zoro gortzatzen zaizu? Filina dukazuela ematen du? Niri? Ez? Ilusiak egiten badira okerrena da gero kolpe handiagoa dela. Funtzionatuko duela uste duzula. Begira! Lortu egingo dute. Ikusiko dugu.